Kaixo guztioi, gaurkoan Pitagorasen teoremaren bidez ebazteko buruketa oso simple bat dakarkizuet. Beraz, buruketa hau benetan erraza da eta azkar egitekoa. Irakurriko dizuet. Esaten du, metro bateko altuera duen espaloian, arrapala bat sortu nahi dugu gurpildun aurkian dagoen lagun bat bertatik pasa ahal izateko. Horretarako 2,6 metro luze den ohol bat erabiliko dugu. Ohol bat, egur bat. Espaloiak lurra ukitzen duen tokitik zein distantziatara jarri behar da arrapala? Beraz badago espaloi bat eta guk ohol bat jarriko dugu espaloi hori gainditzeko malda bat sortzen, arrapala bat sortzen. Problema hauek benetan errazak dira, baina hala ere nik gomendatzen dizuet azpimarraketa egitea enuntziatuan ezer ez ahazteko. Beraz, nik lehenik eta behin datu hau azpimarratuko nuke, metro bateko altuera duen espaloia. Hori da gainditu beharreko altuera. Ados? Gero, ze gehiago? 2,6 metro luze den ohola. Jakina, hori delako guk erabiliko dugu oholaren luzeera. Eta amaitzeko galdera ere azpimarratu beharra dago. Espaloiak lurra ukitzen duen tokitik, osea, hortik, puntu zehatz horretatik, zein distantziatara jarri behar dugu arrapala. Bale, banik, enuntziatu hau ikusita marrazki txiki hau egin dizue. Hau da, ikastetxea eta hemen dago. Pasa behar dugun espaloia eta guk nola jarriko dugun gure ohola. Problemak zer esaten digu? Batira, zenbait datu ematen dizkigu eta nik alaxe apuntatu ditut. Egin dudan bakarra izan da, hemen dagoena, hemen idaztea. Metro bateko altuera duen espaloia. Metro bat hementxe. Zati hau metro bat. Ondo. 2,6 metro luze den ohola. 2,6 metrokoa ohol hau erabiliko duguna malda egiteko. Eta bla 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 galdera ikurra. Isa, hori da jakin nahi duguna, gure ez ezaguna. Espaloia ukitzen duen tokitik zein distantziatara jarri behar dugu ohola, zein da distantzia hau. Hori izango da isa, kalkulatu beharrekoa. Beraz, orain zuek ikusi behar duzue, hemen datu hauen barnean badagoela iruki zuzen bat. Hortxe, iruki bat dago, ezta? Eta gainera iruki zuzena. Beraz, iruki horretan, Pitagorasen teorema erabili dezakegu, guk bilatu behar dugun ez ezagun hau kalkulatzeko. Nik gainera hau mugitu egingo dizuet, zuek hemen ondo ikus dezazuen ze irukirekin ari garen lanean. Bale Pitagorasen teorema, zein da? Erraza, hemen jarriko dizuet. A berbi, berdin, B berbi, gehi C berbi, hipotenusa berbi, berdin, kateto bat berbi, gehi beste katetoa berbi. Beraz, orain egingo duguna izango da formula hau aplikatzea datu hauekin, besterik ez. Honelaxe egiten da. A berbi, A hipotenusa da. Beraz, hipotenusa 2,6 denez, hipotenusa da gogoratu angelu zuzenaren parean dagoen aldea, eta gainera beti da alderik luzeena, 2,6, A dagoen tokian 2,6 jarri, ondo. B dagoen tokian kateto bat, kasu honetan nik bat jarri dut. Metro bateko katetoa dugulako hemen. Eta amaitzeko, isa da kalkulatu behar duguna. Beraz, ben daukagu 2,6 berbi, berdin bat berbi, gehi, isa berbi. Perfecto. Orain, guk isa kalkulatu nahi dugunez, isa berbi hau bakarrik utziko dugu. Nola? Bat berbi hau ezkerrera mugituz. 2,6 berbi, ken, bat berbi, berdin, isa berbi. Eta orain, hemen dauzkagun eragiketa hauek egingo ditugu. 2,6 berbi, 6,76. Ondo. Eta orain, bat berbi, bat. Beraz, urrengo pausoan, hemen daukagun kenketa haue batzi. 6,76 minus bat, 5,76. Eta orain daukagu, 5,76 berdin isa berbi. Nola kendu dezakegu berbi hau beste aldean erroa jarriz. Orduan, isa utziko dugu bakarrik, berbirik gabe, eta beste aldean erroa. Eta erroa egiten baduzue, 5,76 den erroa, 2,4 da. Eta hori izango litzateke, emaitza, hori izango litzateke, espaloiak lurra ukitzen duen tokitik zein distantziatara jarri behar da arrapala. 2,4 metrora jarri behar da. Eta hori mesedez idatz ezazuen onbait. Espaloitik 2,4 metroa, gogoratu unitatea, jarri behar da ohola. Eta hauxe da, horrela kalkulatu dugu zein distantziatara jarri behar dugun ohola, eta horrela gure laguna igo ahal izango litzateke arrapala honetatik bere gurpildun aulkian. Hauxe da guztia, espero dut ulertu izana. Animo!